Ni neu izan nintzen Iruña Beledaren epaiketan, egun batean entzule moduan. Hain zuzen ere 2008ko otsailaren 6an. Egun horretan, deklaratu zuten alde batetik fiskalaren edo akusazioaren 3 lekukok. Eta beste alde batetik, defensaren lekuko batek. Fiskalaren edo akusazioaren 3 lekuko horiek deklaratu zuten grafitoak lurretik ateratzen zirenean ez zutela inskripziorik eta garbituta gero azaldu zirela inskripzioak. Jakina, defensaren abokatuak, ez fiskalak, galdetu zien banan-banan zenbat denbora pasatzen zen grafitoak lurretik atera eta garbitu bitartean. Eta banan-banan erantzun zuten ez zirela akordatzen. Izan ere, denbora luzea pasabaita ordutik ona, 11 urte. Aldiz, defensaren lekukoak deklaratu zuen grafitoak lurretik atera eta egun horretan bertan garbitzen zirela eta salbuespen gisa hurrengo egunean. Beraz, zein sinetsi? Akusazioaren 3 lekukoei, eta orduan ez dakigu falsifikatzaileak zenbat denbora zuen falsifikatzeko, ala defensaren lekukoari. Eta orduan badakigu falsifikatzaileak egun batean falsifikatu behar zuela eta gainea badakigu eskabazioan prozedura metodiko bat jarraitzen zutela. Beraz, zein sinetsi? Estatu Batuetan, hain zuzen ere, FBI erakundean, bada ikertzaile famatu bat. Haren izena Mark Shafarik. Eta Mark Shafarik badu teoria bat bere esperientzian oinarrituta. Ta teoria horren arabera, persona batek bizi izan badu gertakizun garrantzitsu bat, gertakizun hori persona horren memorian gelditzen da finkatuta denbora luzez. Orduan, Iruña Beledaren kasuan daukagu ez persona bat, baizik eta 3 persona ez diena akordatzen gertakizun garrantzitsu batez. Zeren, beak esaten dute, grafitoak azaltzen zirela garbituta gero. Eta ez di akordatzen zenbat denbora pasatzen zen lurretik atera eta garbitu bitartean. Eta ez behin, baizik eta 200 grafito dira. Osan, 11 aldiz gertatu zen gauza hori, gertakizun hori. Gainera, 3 lekuko horietako batek ez deklaratu zuen grafito horietako batzuk historia aldatzen zutela. Eta ez di akordatzen. Zenbat denbora pasatzen. Aldiz, beste lekukoak deklaratu zuen egunian bertan garbitzen zirela. Eta salbuespen gisa hurrengo egunean. Beraz, beste lekuko honek deklaratzen du prozedura metodiko bat jarraitzen zala. Beraz,
lekuko honen deklarazioa da fidagarria. Deklarazio fidagarriaren arabera, falsifikatzaileak egun bakar bat zuen grafitoak falsifikatzeko. Ikus dezagun egun bakar horretan zer lan egin behar izaten zuen. Lehenik grafitoak berak garbitu. Zeren grafitoak zikinkeria izan ohi dute lurretik ateratzean. Batzutan kapa lodi bat, zentimetroetako zikinkeria. Eta alperri da zikinkeriaren gainean ezer iskribatzerik. Gero, inbihartzun iskrizioak egin behar zitun. Batzutan, iskrizioiek komplexuak dira. Eszena eta guztia saltzen dira. Eta gero, berriro zikindu, ze lekuko beak esan dute, garbituta gero azaltzen ziala iskrizioak. Gainera, egun batzuetan, ez grafito bat, baizik eta 2, 3, 4 tokatzen zian grafitoak falsifikatu behar zituen. Alegia lana pilatu iten zitzaion. Eta hori dana egin behartzun lan orduetan. Eta inork etzun ikusi bere lanian falsifikatzailea grafitoak falsifikatzen, alegia 200 grafito falsifikatzen, zer pasatzen da? Falsifikatzailea ikuste zinatzela? Bukatzeko, gauza badago ukatu ezin litekeena. Epaiketa ez pazen egin 11 urte beranduago, baizik eta gauza gertatu eta handik urtebete 2 edo 3, akusazioaren 3 lekukoek ezin esango zuten esan, naiz akordatzen, baizik eta egia deklaratu beharko zuketen. Ta orduan, agian, epaileak etzun erabakiko gaur egun erabaki duena. Eta da, Eliseo Gil ez dela falsifikatzailea, baina Eliseo Gilek badakiela zeinek falsifikatu duen. Eta horregatik kondenatu du Eliseo Gil zigorrik arinenarekin bada ere. Beraz, badaukagu falsifikatzaile bat ikustezina izateaz gain misteriotsua dena. Eta misterio horrek irauten duen bitartean, guk ez dugu etxiko.